oso kuestionatu izan da mediokridadea emakumeengan plaza hartzeko ausardia hortan. Ilusioz begiratzen dut, lanean ere orain denboratxo bat hasi nintzen, baino gehiago ba barne lanean edo gogoetan edo intuizio hori izan ahal izateko pixkat barrua edo burua eta gorputza askatzen, eta orain pixka bat hasi gea taldean biltzen, nolabaiteko saioaren simulakroak edo bueno, bertso eskolak egiten, orduan, bueno, ba, oraindik egiteke dagoen bide hori ikusten dut, urrira bitarte, ba, fresko iritsi ahal izateko gainera, eta, bueno, udazkena luze joateko suerte baldin badukagu ere, ba, arnaz pixka batekin iristeko. Iragan mina hundirik gabe, jakin min gehiagokin iragan minakin baino. Eta inbidi puntu bat emateit, bai, baina ez lehiak, hemendik urriraren batera arte, araiak ingoen lanak, bai lan personalak, eta batez ere bere bersokideekin juntatu, entrenatzeko, berso eskolakoekin beste entrenamentu batzuk, ostra, fase hori garrantzitsua eta eharra izatea. Badakigu egoera lurralde historiko bakoitzean zein den, eta zentzu horretan Iruñara, Nafarroara, joateak uste dut mesede egin dezaiokela ingurune horri Iruñerriari. Uste dut hango gire euskaltzalea, euskalduna oso momentu interesgarrian dagoela, oso momentu emankorrean, ezbertxo gintzan bakarrik. Ba, bueno, aukera ideologiko politiko potente bat da Iruñan egitea, eta etorkizuneako ateak irikitzea beste nonbaiten egin ahal izateko, ba, ez dakit, Baionan edo Gasteizen berdin zait, ez da. Bertsolari bezala uste dut denoi eragin digula, beraz, txapelketari ere eragingo diola, eta seguraski iaz oraindik ere xok eta analgesia egoera oso arraro batean egongo ginateke kantatu ahal izateko txapelketa baten intensitatean eta gogoeta edo sakonera maila horretan. Uste dut goze handiz hartuko dugula elkartzeko aukera hori, partekatzeko aukera hori, elkarrekin pentsatzeko eta unkitzeko plaza hori, eta mundua lehen ere etzegoen bereziki zuzen, baina bereziki hankaz gora dagoen momentuan, ba bueno, hankaz zola horiei elkarrekin begiratzeak eta pixkat lokarriak lotzen saiatzeak, ba uste dut lagunduko digula denoi, eta urtebeteko atzerapen horrek ba, beste indar bat ere emango digula, orain egin behar dugun bide hori egiteko. Bi urteko ez erabateko geldialdia, baina beste ritmo bat bizi izan da. Gero, ja, bersolaria nola aurkitzen den, txapelketa batekin tupuzte egiteko, ez da? Horregatik nik uste presak ez diela honak, ongi daula, aurtengo udazkenean egitea, bestera topa genezake bersolarien bataz bestekoa, oain dala la urte baino pixka txarragoa. Ez txarragoa dielako baizik, ez direlako aritu lehengo ritmo berean, ezta? Pandemiaren denbora hortan ere, ba, lehendik ere bagen biltzano gehiago ibili gara, gazteagoa baino askoz, bueno, ba, modu batean esan promozio edo plazaratze aukera gutxixeago izan diren direlako, naiz eta elkarteak bultzatu dituen batzu baino. Ez dut uste gazteentzat erraz dagoenik. Bai ikusten dudana da, gazteak indar eta irizpide fin eta duintasun handiarekin bide bat egiteko gogoz eta determinazioz datozela. Nei hasi nintzen momentuan, hau da, eskolan, bertso eskolan, gehiengoa neskak ginen, 16-14 uste dut. Eta gero, alderantzizkoa izan gertatu zen, ez? Nik jarraitu nun, eta gainontzekoak nire inguruan, orain dela oso gutxi arte gizonezkoak izan dira. Oso kuestionatu izan da, mediokridadea emakumeengan plaza hartzeko ausardia hortan, ez da eredurik ere izan, ridikulu egiteko eskubidea ere denuna behar lukena, ez? Neurritxo batean, baina, esan nahi, ez da berdin partekatua izan. Zenbait girotan ere eroso sentitzea, ez da agian erraza izan,
giro batean arrot sentitu bazara edo ez bazara sentitu erabat onartua edo bultzatua edo zalantzan jarri bazaituzte edo zure ahotsa bakarrik aipatu badute saio osotik egin duzun ekarpen on bakar bezala txikituz, joan baldin bada zen ekarren autoestima txiki hori, ba zaila da, ez? Oso perfekzionista izan naiz beti, baina bertxotan, igual, bizitzako gauza guztietan, baina gutxiago. Horrek, agian nire alde asko esaten, baina gozamenarekin asko lotu dut. Bertxoa eta... Hori zure alde da. Askatu nahu, eskat. Hori zure alde da, kago, bertxotan... Hori amurizak esan zuen behin, bertxotan asko jarduteko gutxi pentsatu behar du. Eta, kago, eske, egunero baldin bazabiltza, eta egunero etxera gueltan, jo, zure imperfekzioen gatik, zeure burua, fustigatzen badezu, ez du merezi, ez da gozamen gutxi dago eta sufrimentu asko.